Goizerokoaren lehenengo orduan jarraitzen dugu eta esan bezala egun aldaketarekin, baina ordu berean Luistxo Fernández prest sustatuko lagunak. Egunon, Luistxo? Egunon, bai. Ai, barkatu, hementxe. Eipa, ez Goain bai. zaitentzun? Jazta, jazta. Ez zaitentzun? Ez? Sartu gara? Ez? Bai, goain bai. Orain bai? Bueno, Bai. pues egunon zuri eta egunon segure irratiko entzulei eta Twitchetik sustatuko kanalean inor ikusten ari bada, ari ere bai. Hori da, egunon. Aukera dagoelako ikusteko ere, Bai, irratia. hala da. Gero grabatuta geratzen dira eta sustatuko YouTube kanalean. Hori da. Kanal askotatik, Et, zabaltzen dugu berria. hori da, Luistxo, bueno, zer moduz, ondo? Bai, baina, bueno, gaur alako albiste pixkat, bueno, ez oso Sakonak esango dugu. edo ez oso Ba, posgarriak. Bueno, mm, sartuko naiz, bai, zuzenean. ze atara dugun azkenengo aste honetan, Bai. sustatun, eta, bueno, pues, erreparatu diogu bi aldizkaritan Mhm. irten diren artikulu pare bati. Vale. Bata, pues, hasiko naiz, Ikusiko zenez dugu ere, aldizka. eh? Bai, ikusi Vale. erakutsiko dizuet. Behintzat Twitchetik, bestela ere esplikatuko dugu. Mhm. Em, Hemen ari naiz pantalla bat partekatzen. Bai. Bueno, esango dut, Euskal gramatikaren erabateko kolapsoan Netflixeko euskarazko azpidatietan. Vale. Albiste hau Gramatikaren eman kolapsoa. genuen, euskarazko azpitituluak bazeudela, aukera bat bazegoela, baina Bai, oraingo behin baino albistea gehiago, zer bai. kontatzen? Eta hemen dago eh, irudi bat, a ber, ematen diodan. Mhm. Tak, hortxe. Bueno, sartuko naiz honetan. Bueno, zenez aldizkaria da, eizie itzultzaileen elkartearen aldizkaria. Eta hor, Mhm. Josu Baranbonez izeneko itzultzaile batek, nik uste dut erreparatu ziolako bera ikusle bezala Netflixen zeuden azpidatziak nolakoak zian, Mhm. eta errore asko nabaritu zituen. Ah, vale. Eta orduan, egin du halako azterketa bat, Mhm. jarri zan, arkatzakin eta kuadernoarekin, nolabait Ados. esateagatik. Bai. Eta ikusi zuen itzultzaile desberdinen izenekin agertzen ziren produktu desberdinak zeudela, eta orduan ez bat seinalatzeagatik, baizik eta hartu zituen ausaz, bost pertsonatatik, ez dakit, 15 lan edo Vale, hola. vale. Orain Mhm. pantalla bat erakusten nahi naiz, eta da Wednesday edo asteazkena Bai. izeneko telesail bat, Mhm. Adams familiaren terrore, umore unibertso Bai. horrekin Mhm. lotutako telesail bat, Bai. Netflixekoa. Kasu honetan iazkoa da. Bueno, eta pantalla irudi bat prestatu genuen sustaturako, benetan Mhm. aterata hortik, ze aipatzen, Josu Baranbonezek artikuluan aipatzen duen kasuetako bi biltzen dira esaldi batean, eta bata Bai. da, ari izan aditzaren deskalabroa, Mhm. eta bestea ergatiboakin ere ezin asma. Bai. Eta Twitchetik ikusten duguna, agertzen da, eskua da protagonistetako bat hor Adams Bai. familian, Mhm. esku independente bat, Hori da, bai. beso eta gorputzik gabea, ibiltzen dana Korrikan ibiltzen dena, bai. batetik bestera, Bai. eta esku hori dago beste aktore baten aurrean, eta eta aktore horrek esaten du azpidatziengatik irakurri dezakegu, bale, esku batek aginduak ematen ari dizkit. Hori. Eta honekin ez dago ze bat edo ega ateratzen nire ustez, eta ez dut nik Bai. esaten bakarrik, esaten du eizieko artikulu horrek, Mhm. eta, bueno, pues hori irudi izatara egun bezala, artikuluak beste ari izanarekin adibidez beste artikuluan parte batzuk atera ditugu Vale. erako, baina sakonago dago, Mhm. poliziak susmagarria galdekatzen ari da, zure leialtasunak kaltetu diezazuke, ezin izan diote, Aditzari hori, ez? ezin izan diote harrapatu, istorio honek txarrera jotzear dago. Bueno,
Pila bat Bai, bildu asko. dituzte eta bai. Hizkuntzaren ikuspegitik alor gramatikal batzuetan detektatu Mhm, ditu bai. erroreak eta gero beste batzuk miselaneoak. Eta orduan honekin oso ondorio batetik bueno, itzulpen prozesua beharko lukeela. Itzultzaile bat eta gero zuzentzaile bat ere bai, Vale. Pues, Mhm. hori litzateke filtro bat gauzak hobetzeko, Hori da, baina bai. eh, bueno, ondorio batzuetako ere artikula luzeagoa da, zen ezen, sustatu natala dugun hau baina, bueno, Mhm. ilustrazio hori extra gurea da, lehen erakutsi duena, Bai. eta orduan, Josu Baranbonek sinatzen duena, oso tristea da, Hm. esango nuke gramatikaren erabateko kolapso baten aurrean gaudela. Eta Bai. kolapso hori oso zabalduta dagoela aztertu ditudan Mhm. testuetan. Bai. Akats horiek euskararen oinarrizko arauak bortxatzen dituzte. Mhm. Eta uste dut egoera honen berri eman beharra zegoela konpontzeko mekanismoak abian jarritzaten, horretarako almena eta gaitasuna dutenek. Eta Bai, ze agian gertatu daiteke, zu, telesail hori ikusten ari zaren bitartean, ez duzu erreparatzen, edo oso azkar irakurtzen duzu, edo bueno, batzutan bai, baina ni neu konturatu izan naiz eta hemen kontroletan daukagun hau konexio hau laguntzen egiten mhm. laguntzen diguna Jon Lizarazu nire lankidea da, bera One Piece telesailaren Bai da. jarraitzaile da Mhm. eta hor ere batzuetan begiak tapatu behar izaten dituela aitortu izan Azpeitzen. dit niri. Nik ez dut hori jarraitu eta asteazkena ere bez, baina beste toki batzuetan ikusi ditut. Mhm. Eta, bueno, pues, ez egoki da neri salaketa jartzea, Mhm. baina zenez aldizkariak eta iziek zerbait esan badu, pues, erreparatu diezaiogun, eta bueno, Bueno. pues hauxe albiste triste horietako bat. Hori da. Eta, Bai. horixe, hori guztia, zeini iritsi behar zaio, Luistxo? Ez Hau, dakit, ze ez hau dakit. aipatu bai, kontatu bai, baino, Bueno, nik ez dakit esango dudana, bueno, nien naiz itzultzaile bat. Nik azpitituluak itzuli izan ditudanean, amateurki egin izan dut, mhm, ze horretarako afizioa ere badaukat. Bueno, uki dut lehenago orain baino lehenago orain baino bai, gehiago. Eta, bueno, ez dira txarrak nireak, ustez. Hala ere, nien naiz itzultzaile profesional bat, mhm, eta uste dut, eiziek vale, edo itzultzaileen komunitateak lanak nori ematen zaizkion eta nola esan bat mm, eduki beharko lukela hor. Eta akaso itzulpenak enkargatzen dituzten enpresek, jo beharko luketela erakunde profesional horretara mhm, bermea ematen duten profesionalekin lanean izateko tokatzen diren taftarifekin. Ze igual hori da arazoa, mhm, ados. ez dakit, eh? Eh, Bueno, baina Mekanismoak abian jartzeko hori da, bai. eskatzen du Josu Mhm, Baranbonesek artikulu horretan. mhm. Bueno, nik uste dut, erakunde profesionalaren bidez eta izan beharko litzatekeela, akaso. Bueno, horixe, lehenengo albistea, Netflix izan da eta Eta euskarazko azpidatzien kalitatea, bai, hori da. euskaraz agertzen diren azpidatzien kalitatea. Mhm. Eta oie, hizkuntzarekin eta Jarraituko dugu, bai. gure gure ahuleziak eta gure errenak kontatzen beste bat. Hemen ere parteka. Hau ere artikulu bat ikusi genuen, Bai. administrazioa euskaraz aldizkarian. Hau da, EAEko IBAP edo administrazioaren erakundeak daukan Mhm. eh, esango dut, aldizkari ofizial bat euskaraz Ados, bai. ateratzen da, Mhm. eta hor Iñaki Urrebaso soziolinguistak atera du. Eta, bueno, grafiko batekin zetorren, eta hemen ere edatu egin dugu grafikoa, kontatuko Mhm. dut. Bai. E, Euskara egiten dugunon artean, euskaraz hobeto beste hizkuntzan baino egiten dugunak edo dutenak gero Mhm. eta gutxiago dira. Ados. Hau da, eh, kenduta minoria infimo bat kontatzen agertzen dela numeroetan,
hiztun euskaldun gehienok elebiduna gara. Mhm. Erdara bat gutxienez, badakigu, 89tik gora. Bai. Hala da. Eta euskaraz, kenduta esango dugu, badago kontzeptu bat, erdaldun hartzaileak direla, euskaraz jarraitu edo ulertzeko gai dira, baina egiteko gauza ez dianak, bueno, hori, Vale. baina egiteko gauza garenon artean, eta demagun irratia etorri, eta euskaraz jardun, izatari batekin, edo elkarrizketa bat eduki, Mhm. hoien artean, euskaraz erosoago, edo hobeto, edo parean behintzat, beste erderarekin egiten duguna, gero eta gutxiago dira. Eta Iñaki Iurra oso soziolinguistak oso Bai. okerra deritzo honi, eta orduan, berak alako inkesta soziolinguistikoaren 2021 bateko inkesta soziolinguistikoa dela Euskal Herri osoko gauza bat, administrazio publiko desberdinek sustatu Bai. izan dutena eta Mhm. publikatu izan dutena, horko numero batzuk egin ditugu, eta hortikan guk beste estrapolazio bat egin dugu, grafiko batean, non ikusten, zenbat garan euskaraz euskaraz egiteko gai. Egiteko gaian. Mhm. 810.000. Eta inkestaren arabera, Bai. gutxi gora bera. Gutxi gora bera, ze kuadro bat ere badago, eta ez da hola biribil, baina ikusten baduzu grafikoa, Bai. eta tutxetik ere ikusiko duzue, erdiak, marra urdin hori, alderdi urdin hori, erdiak erderaz euskaraz baino hobeto egite dute. Beste laurden eratu batek, Bai. esan dezagun, Euskaraz edo erderaz berdintxu. berdintxu. Eta beste laurden bat, biribil ez da horrela, baina, bueno, zaitezte artikulu honetara, eta Bai. bai ere administrazio euskaraz aldizkarikora, eta ikusiko zenbaki zehatzak zeintzu dian, eta besteak ere euskaraz hobeto laurden bat. Mm. Eta honek ondorioa dauzkala, ondoen egiten ez duzun hizkuntzan ez duzu gehiago egiten, Mhm. eta erabilera eta kalitatea elkarrekin lotuta dauden gurpil batean daudela, esplikatzen du, beste kontu batuz aparte, Iurre Bai. basok, eta pues holaxe odela. Eta, bueno, ni gainera beste gauza bat esango dizut. Pesimista naiz naturaz, eta uste dut grafiko hau optimistegia dela. Ah, begira. Eh, Beraz, Nik uste dut erderaz euskaraz baino errezago egiten dutenak, erdia baino gehiago direla mm, euskaldunen artean. Eta bai, nik neuk jarriko posible da. nuke, nik Bai. nire burua jarriko nuke, nik neuk, ja, prejubilatu adineko tipua naizela, jarriko nuke Bai. euskaraz erderaz baino errazago egiten dudala. Hor Bueno, ere kontuan izan beharra daukelako, ba, adin tarteek eta bai, eta ez horren araberako daturik ez dago, baina ikusi beharko litzateke. Baina iruditzen zait, euskaraz erdaraz baino errazago egiten duguna garela, gero eta gehiago gutxitzen ari garen segmento horretakoak, iraungi egiten gara pertsonak bai, ze adinarekin. lehengo ikasketak Bai, nagusi erderaz ziren. bai, eta hala ere oin euskaraz dira ikasketak, baina hala ere eskolatik irten da, ereduen kontua, beste polemika bat, beste kontu bat tratatzekoa, zelan irtetzen dira ikasleak, no, erosoago egingo dute erderaz edo euskaraz. Pues, uste dut erantzuna gehien, eta aparte eremu soziolinguistiko Mhm. askotan, Baita. ez Mhm. bakarrik demagun hirietan edo euskarak berreskuratu dituen esparruetan demagun Araba batean edo Mhm. Bilbo, Iruña hiriburu batzuetan, hortik aparte ere, UEMaren esparruan ere gertatzen ari den gauza bat dela, seguramente, hala. Mhm. Bueno, negar egitera. Etorri gara, Bai, eta baino hoxe. ikerketa luzerako ematen duen Bai, bai, albiste bai, bat bai, bai. eta Eta bertsio mhm. asko izan ditu, bizkat, Iñaki Urrebasok ere zabaldu zuen hau Twitterren, Bai. baina, bueno, uste dut oihartzun pixkat gehiago eman diogula guk albiste honekin, eta, bueno, Mhm. pues, bi artikuluek albiste txar edo tristeak ere eman behar dialako, pues hori, Mhm. Bai, oihartzun bai. pixkat gure bitartez. Mhm. Hori da. Eta amaitzeko azkar, Luisitxo, Bai, badago ba, Wikipedian hobetzeko erronka bat?
Bai, bueno, kasu honetan ere, albiste triste baten inguruan, Mhm. urrian hasi zen Gerra, Gazako bai. azkenengo gerraren inguruan, Mhm. euskarazko Wikipediak Jordaniakoarekin elkarlanean, Ados? haiek Begira. proposatu zutelako, Mhm. munduari proposatu zioten, azaroa omen da Asiako informazioa Wikipedian hobetzeko hilabetea. Bueno, Mhm. pues Asian herrialde bat Palestina. Eta orduan, Palestinako hainbat herrialderen informazioa zabaldu zuten Jordaniakoek, euskarazko Wikilaria kultur elkarte euskarazkorako ekarri ditu, gehienak falta dira, eta beste batzuk osatzeko, eta erakustera noa, Bai. momentutxo baten, nola da, hau Wikipedian ikusteagatik, azkar, horari naiz erakusten, Palestina Wikipedian hobetzeko erronka, parte hartzaile batzuk izena ematen duzu, eta puntuak ematen dira gero, bono batzuk daude, 100 euroko Bueno. bono bat dago, gehien editatzen duena eta gehien aportatzen duena, nik aportatuko du zerbait, baina ez joango irabaztera, ez dakat horrengo besteko interesik, ze aparte, Wikilaria elkarteko presidentea naizola kargu honorifiko edo, eta, bueno, ez litzateke txukuna izango, Vale. guk ematen dugun saria Mhm. norberak poltsikoratzea, baina, bueno, hor dago, eta zerrenda bat dago hemen, artikulu, ikusten ari gara gorriz, Mhm. Palestina nazio baten erakundean, Art School Palestine izeneko erakunde bat egongo da hortik, toki eta pertsona izenak ezagutzen ez ditudanak, gorriz daudenak, sortzen, artikuluak Hori da. puntuak irabazte dituzu, eta Mhm. urdinez daudenak osatzen, Gazako portu adibidez artikulu hau sortuta dago, baina osatu dezakezu irudi eta informazio gehiagorekin, segurazki beste Wikipedia batzutatik edo internetetik informazioa ekarrita, Mhm. Bai. eta, bueno, pues holaxe. Pista bat dago inglesezko artikuletara juteko, jakiteko nola zertu, eta ikusi dezagun puntuazioa nola dijoan, eta momentuz lagun batek 404 akatsa izen bada, Bai, vale. editore baten izena da, hori dijoa, 573 punturekin. Eta Bueno, gero, bigarrena 400 puntu, hirugarrena 300, eta momentuz, sailkatu dira, puntuekin, bi dozena lagun, nik izena emanda nago, baina 0 punturekin, baina, hortxe bueno, zaude, hortxe bai, zaude. hortxe nago, Luitxo, 0 puntu. Baina, bai, Mhm. zerbait Egingo duzu. emango dut, eta kontaketa bat ere badago hemen nun baiten, a ber, ikusi ezan gora, Bai, albo batean. bai, hori da, erakusten ari gara orain pantailaren bidez, 182.000 karaktere gehitu didala, hori izan nahi du, 81.000 hitz, Mhm. 29 artikulu sortu dira, 300 referentzia gehitu, eta 74 irudi gehitu dira. Bueno, Eta azarroren 3an gaude. Eta, bueno, pues, hauek datu nahiko onak. bai, bueno, zer egingo dugu gerra baten aurrean, gauza gutxi, informazio handitu herrialde bati buruz. Hori da Euskarazko Wikipediaren Mhm. proposamena. Oso ondo, Luistxo, mila esker beste egun bat gurekin egoteagatik, egun aldaketarekin, baina hementxe izan zarete. Eskerrik asko, esan bezala. Datorren aste arte. Bai, agur. Stick me down to you. I'm afraid the night will sell me from you. Don't give up without a fight. You the only one who bring me back. Don't give up without a fight. You the only one who bring me back. To